beraz, sortzeko txikian, eta gaia egonda, Iruna bertso egin beharko dabez doinu eta neurri librea. Ariketa horrek epaitzen, honako epaile hauen edukiko dugu gaurkoan. Ander Txakartegi Basterretxea, Joseba Sancho Urriarte, Jurgi Frankez Bekotxea, Leire Etxebarria Gaztelu, Mirari Azula Arrukotxea, eta Miriam Papizti Gizu. Beti frontoian jarri ditugu gure indarrak aleginak, gogor txalotu gaitu herriak, txalotu gaitu markinak, ta bapatean oinzer esana eman omen du adinak. Lehen elkarrekin jokatzen gendun neska eta mutil finak, beti berdinak ginen horiek bapatean desberdinak. Larai, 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 bapatean desberdinak. Barrara joan zara, benetan pikaro, ligatzeko asmotan, gaineran luzaro, baina ezke bilbotarrak hain gabiz arraro, hortako katila, antza gaur suertatu naz, nahikoa bila, eta argi geratu, eta zuretzat argi geratu dadila, laster joango nazela beste baten bila. Zer izango da nire gelatik entzuten dudan zarata, entzuten dudan zarata. Irten biderik asko ez deku, gerlazik inautarteko. Da bai beste aldean egon genkela hobeto, baina entzun dut arazo asko dauzela bertan sartzeko. Korren dira ezkorrak, ta horren mugen ari.
jartzen ez dut egin nahi, eta jarriko nazterko izarapea utzi beharra izarpean lo eiteko. Neuturangon jaioa nauzue, txihuahua ondo ondoan, ta arrantzale lana egina, Mexiko aldeko kolkoan. Urteak joan eta lana latz, benetan urte askoan, tarrazak eri pixkat somatu, naiz eta dugun auzoan, neure ustetan neu bizi nintzen, bizi modu oso gringoan, bizi modu oso gringoan. Ohean egin ditut aurrena, iruz palau jira bira, baina ezin lo hartu nenbilen, ate ertzari begira. Ta pentsatu dut altxatu eta joan beharko naiz tira, jertxea jantzi eta joan naiz etxetik kanpora dira. Ta laguntza eske ari da, laguntza eske ari da. Poliziari deitzeko badut, behar aina borondate, deitu dute zela jarraian esan didate. Orain zer egin ez dakidala, nire pijamata ate, pentsatzen nabil neska horrentzat, zen barne pakea. Aitak ezer esan gabe pentsatu zuen joatea, bakarrik geratu ginen nita amatxo maitea.
horra izan da urtetan. Min haundi hori jasatea, gaur berriro itzuli da, konpondu nahian kaltea, baina ezin du zabaldu nire gelako atea. Asko kostatzen baitzaio aurpegira esatea, asko kostatzen baitzaio aurpegira esatea.